Kaixo, ongi etorri Gipuzkoako plazatik saiora. Hemen bertan gaude, Gipuzkoako plazan bertan, foru jauregian. Badakizue ja ohitura bihurtu dugulako bertan lan egiten dutenak hobeki ezagutzeko gogoa izaten dugula. Eta horretara etorri gara gaur ere, bertako diputatu eta zuzendariak ezagutzeko asmoz. Eta gaur, Gipuzkoako Foru Aldundiko bizikidetza eta giza eskubideen zuzendaria gonbidatu dugu. Bera, Maribel Bakero da. Kaixo, eskerrik asko etortzeagatik. Kaixo. Zer moduz? Ondo, bai, ondo. Bueno, esan dugu, Foru Aldundiko bizikidetza eta giza eskubideen zuzendaria izatera iritsi zarela, baina lehenagotik lan hau ezagutzen zenuen, zuk legebiltzarretik ja gai hauek jorratu izan dituzu. Bai, bueno, legebiltzarki izan nintzen 8 urtetan eta giza eskubideetako batzordean izan nintzen hasieran, eta gero bertako buru ere izan nintzen presidentzia, batzorde hortako presidentzia izan nuen, eta giza eskubideen gaia eta batez ere bakegintzaren inguruan tokatu zaizkidan gai horiek eramatean nire alderditik. Hala ere, esanen dugu, zure bilbide politikoa lehenagotik hasten dela, zinegotzi izan zarelako. Bai, eta naiz. Eta zara? Eta naiz, bai. Zinegotzi, 85. urtetik, maiatzaren 28an, okerrez banaiz, izan ziren hauteskundeak eta orduztik zinegotzi naiz, herriko zinegotzi bai. Urnietan? Urnietan. Betidanik bertan jaioa zara, urnietarra zara? Bai, urnietarra naiz. Bueno, hemen ikusten dugu argazki bat, zure txikitakoa. Zenbat urte dituzu hor? 7-8 urte izango. Urnietan bertan zaude hor, ikastolan? Bai, ikastolako gelako argazki bada. Eta hor Jesus Mari Urdangarin eta Jolanda Izpuruarekin nago. 4 pertsona ginen maiko, ikastolan taldelan egiten zanez, bakarkako lan gutxi, taldelan asko. Eta pentsatzen dut, uste dut argi aldizkarian agertu zen argazki bat izan zala. Eta hor txukun daude dena txintxo. Bai. Ikusten dituzu, oraindik ere ikusi izan dituzu zure kideok? Bai, oindela oso gutxi. Ze gainez Jesusek Urnietako udaletxean lan egiten du, eta Jolanda ere horien bilagunan dago, baina oindela gutxi 50. urte horrena izan zen ikastolakoa, eta afari batean bildu ginean jende desente, eta oso ondo pasaren duen. Beraz, Maribel, esparru gehienak, politika gintzan esparru gehienak egin dituzu, nahi dut, Urnieta, Gipuzkoa, Euskadin aritu zara, non ikasi duzu gehien? Bueno, alor diferenteak dira. Egia esan asko ikasten da udaletan. Udaletan azkenean, bai, udaletan gogorra da, azkenean zure bizi lagunak, zure familia, ordezu ez, lepuan oso, lepotik oso. Herritarrak ere, kaletik, ez? Oso, kaletik, eta azkenean, herrian zaude, herrigintza egiten, oso gertuti politika egiten, asko ikasten da, oso abertzgarri da, baina batzutan ere oso gogorra izaten da. Gogorra esan duzula, oroitzapen onak izanen dituzu, horietariko baten bat, oroitzapen on bat. Nik batekin ez nitzateke geldituko ez, asko izan dira, ez? Batez ere lagunak, esaten da politikan ez dira lagunak egiten, baina ni politikan lagun oso onak ditut. Eta, badira oroitzapen oso onak, momentu konkretuetan, ez? Baina ez nitzake batekin geldituko, ez? Eta txarrak ere badira, eta gure herrian tamalez indarkeria dela eta oso momentu txarrak bizi izan dut jau. Aztu nahiko zenituzkenak? Bai, eta ez da erreixa izaten ere, horiek ondo gestionatzea. Ez azkenian, denok pertsona gara, eta, baina bai, momentu honak ere, onak asko izan ditut, bai. Izan alda zure ibilbidean eragin nabarmena izan duen pertsonarik? Politika gintzan, ni sartu nintzen, politikan sartu nintzanean, 2 pertsonek ditu zidaten, batez ere, bat izan zen nire irakaslea, Josi Lizeaga, eta orduan alkatea zen Urnietakoa, eta Josu Garmendia, ez? Eta argazki horretan Josua dago, gainez orain dela gutxi hilda. Eta, beraiek galdetu zidaten, zer herria maite nuen, zer egin nuen, eta, galdera izan zen, zure herria maite aldezuta. Orduan gure taldean sartu beharko duzu. Eta horrela sartu nintzen... Bihotz kontuengatik. Bihotz kontuengatik. Sartu nintzen udalmailan politikan. Orduan 24 urte nitxun. Hor kuadrilla handia zaudete hor, argazki hori, behar bat ez da munduko politxena izango, ez? Ez da munduko, baino pertsona oso esanguratsuak daude, nintzako argazki horretan, ez? Ze batzen dira, bailarako argazkia da, hor dago Buruntzaldeko bailarako zinegotzi asko dago, karguk,
eta baita ere legebiltzarkideak ere Markel Leolan ere hori ikusten dugu, diputatu nagusia, eta Joseba Egibaror, eta bueno, nik uste, Maria Eugenia eta Bakartxo, eta... Eragina izan dute, pertsona hauek eragina izan dute, zure ibilbidea. Eragina izan dute nire ibilbidea, bai Josu eta gero berandugo, Joseba Egibaror bertan. Argi dago, Maribel, giza eskubideak eta justizia beti izan direla zure ibilbidean, ardatz. Akaso horregatik aukeratu zenuen zuzenbidea ikastea, hori txikitatik heldu zaizun gauza bat izan da? Bueno, txikitan bakizu, lehenik igual esatezu, maestra izan nahi duzu, gero auskalo pelukera, ez dut ustez, jekin kontukin ez nahi izan moldatzen. Baina bai, ni uste nahiko garbi izan nuela, nola baitxe defentsarako edo ez, justizierako joera hori, eta gainez, hor alabakin nago, eta baita ere daukat hori transmititu dietere, alaba ez justiziarako joera hori, bai. Alabak esan dizu, familia... Bai, horiek dira alabak, bai, Nora eta Maria, bai, hor... Bineska, zenbat urte dituzte? Hoen Norak ditu 11 eta Mariak 15. Abera. Bai. Hor ondartzan zegoeten aski ez? Hor Getarian gaude, egun pasa egin gendun Getarian, gainez itxasontzi batean sartu ginen, bai. Zer moduz itxasontziko esperientzia? Bueno, geldirik zegoen. Urbaretan baldin bada horrendik ere, baina... Bai, geldirik zegoen, eta, familiko batzuen itxasontzi ikustea joan ginen, eta, oso ondo pasa gendun. Familia atxatu duzu, eta nik uste zure lanbideari lotuta eta duzun karguari lotuta, bizikidetza eta giza eskubideen zuzendaritza eraman da. Erantzukizun askoko kargua da, sakona da, baina bihotzeko kargua ere badela esanen nuke, ukitzen duen kargu bat dela esanen nuke, edo behintzat eragina izanen duelakoan nago, ez? Bai. Horrelako lan bat egiteak... Etxera, jutentzea, eta, azkenean ez dakazu haustura bat, ezin dezu esan, ja, hemen amaitzen da, eta banoa etxea, ez? Bai, karga ematen dezu beti etxera. Eta, hemen gertuko politikan ere indarkeria asko egon da, eta horrek ere zan ematen du, baina kanpora ere jun izan du geranean, legebiltzarrean, argazki hau, kanpoan esan duzu, baina hau ja kanpoan Argentinan da, ez da, Eskibel. Oiperik Eskibelen etxea da, egon ginean berarekin, jun ginean, frankismoren kontrako kereiaren inguruan, parlamentuan, ebazpen bat aprobatu genuen, deklarazio bat onartu gendun, eta junginan Euskal Kereiantekin Buenos Airesea. Eta Perez Eskibel jaunak gonbidatu gintun bere etxea gozaltzea, eta argazki hori da bere etxeak uste goizeko 8 ero bere etxean ginela, eta hori izan legebiltzarkide taldea, ez? Jule, Mikel, Jose Mari bai hor dago, eta bizikidetza sustatzen duzue zure departamentutik, eta horretarako plan bat baduzue, bizikidetza lantzen izenekoa. Konta iguzu pixka batean zertan datzan eta nola zoazten? Plan honekin nahi genduna da ibilbide bat partekatu udalekin. Gipuzkoa lurralde osora zabaldu bizikidetzan lan egin behar gendula. Azkenean, haustura handiak izan dira, biolentziak eragindako min eta zauria eta ondorioak oso sakonak dira, eta jakin badakigu, nazioarte mailan horrela delako konflikto larriak daudenean, zerbait egin behar dela ezin dela, baita ere, horrila pasa ezer gertatuko ez balitz bezala. Orduan, erabaki gendun programa bat martxan jartzea, egia da diputazio honek aurretiko, 12 urte aurretik ere lanketa egin duela bakegintzaren inguruan, baina orduan egin genduna da, printzipio batzuk, helburu jakin batzuekin plan bat martxan jarri eta udalekin partekatu. Eta, gutxi gora bera, oain uste 23 udalerri dabiltzala urteko plangintza egiten, populazioaren parte handi bat, herri nahiko handiak dira, 600 piko mila biztanletara, €160 pikura iristen gera, eta baita ere lortu duguna da mikroekintzak eraman ditugu herri txikietara, bai? Orduan, partekatzen duguna herri txikiekin eskaintzen diguna da, aktibitate edo ekimen konkretu batzuk egitea herri horietan. Orduan, iristen gea herri handi eta hartainetara, eta gure saiakera orain da Gipuzkoako lurralde txiki horietara iristea. Pentsatzen dut, udalez udal ibili zarete, herri eta udal bakoitzak bere realitate ezberdina du, esperientzia ezberdinak. Bai, oso esperientzia ezberdinak, eta gainez lehenik eta behin eskatzen duguna da adostasun politikoa lantzea.
azkenean gure herriak bizi izan duena motivazio politikoko indarkeri bat da, eta adostasun politikotik abiatzea importantea dela pentsatzen dugu. Beraz, adostasun politikoa bilatu behar dute, elkarrizketa sustatu behar dute herrietan, eta elkarrizketa hortatik baita ere herritar foroak sustatu, baita ere memoria landu, memoria kritikoa, baina memoria landu, baita ere presoen bergizarteratzea, eta bueno, ditugu 6 sustapen edo lan eremu, beraiekin partekatzen ditugunak, eta bueno, pixkanaka, horretan gabiltz. Egia esan, nik beti esaten, erresa ez da, baina egin beharreko lana da. Eta herrigintzan gabiltzanok ardura politikoak ditugunak, gure ardura nagusienetako bat ere hori da. Zauriak sendatzea. Ez da ardura gutxi. Aniztasunerako ere plan bat baduzue? Bai. Bueno, duela gutxi aurkeztutakoa gainera, ez? Bueno, gabiltz azkeneko ikutsuekin. Bai, azkeneko ikutsuekin. Zer buru du plan honek? Bueno, gure helburua da Gipuzkoa berdinago bat izatea, ez? Eskubideak, Gipuzkoarrek eskubideen berdintasun eukitzea. Hau da, diskriminazio eza da jo nahi dugu. Diskriminaziorik egon ez dadila gure herrian. Orduan, aniztasunean bizikidetza plana honek akzioak ditu diskriminazio ez egoteko. Ez egoteko diskriminaziorik, ze igual bisibilizatzen ez den diren diskriminazio txikiak badaude, larriagoak ere badaude. Zailagoak bai, ez? Batzutan bisibilizatzen? Bisibilizatzea zailago izaten diran, ez? Eta gainez begirada nitz batekin egin nahi dugu. Orain arte egindana da bakarrik begirada eduki migrazioetatik eratorritako aniztasunean, baina baita ere bertara gehitu diogu, baita ere opzio edo orientazio sexualakoa, gaitasun pertsonalekua, etniarena, erlijioarena, beraz, begirada zabala egin nahi diogu aniztasunari, da zuk zerana errespetatuz, denok izan dezakegun berdintasun aukera, ez? Bueno, aipatu dugu bizikidetza, aipatu dugu aniztasuna, atzera begira ere jarri zarete legealdi honetan, memoria historikoa jorratu nahi duzue, horretan ari zarete. Ez dut esanen berandu ote gabiltzan, hori zizu galdetuko, baina garaiz gabiltza memoria historikoa egiteko? Bueno, igual txarto dodenik esateaz, baina Gipuzkoa pionera da memoria historikoaren lanketa. Hemen badugu memoria historikoaren mapa bat, oroimen historikoaren mapa bat, ekimenen mapa bat, eta jaso, legealdi askiran egin genuena izan zen, jaso Gipuzkoan orain arte egindako guztia. Eta desiente eginda. Oraindik ere asko dago, memoriaren zati batzuk oraindik ez dira ezagunak, eta horiek ezagutarazi nahi ditugu. Baina egia da, ibilbide bat aurretik badagoela. Guk egin duguna da gehitu, biderkatu. Ze egia da, aurrera zoazen einean, denbora gutxiago daukazu hori azaleratzeko, eta tamalez pertsona horiek hiltzen joaten dira, eta hauz-hauzko historioan sartuko gera bestela. Orduan, lehen baien egin beharreko lana da, eta ekimen eta ekintza eta ikerketa ugari sustatu ditugu bai guk zuzenean, eta baita ere diru laguntzen bidez udalerrik eta alkateei begira. Zer nolako jarduerak hain zuzen ere? Bueno, jarduerak, ekimenak liburuetatik, baita ere egin genduen Gipuzkoako errepresaliatu eta batez ere Gipuzkoako funtzionarioen errepresaliatuaren inguruko omenaldi bat, aurreko urten, egin dugu Kandido Sasetaren oroimenezko ekitaldia, baita ere, amanoragoaz edo, kanporatuak izan ziren ekimen emakumeak omendu genituen, Zumaiako udaletxearekin eta beste udaletxeekin batera. Azkenekoz, Gernikan izan dikinean, Gernikak bertan 82 pertsonaz daude hobi batean, horietatik 71 dira Gipuzkoarrak, beraz, hoiei abizenak jarri dizkigu, familia jakin dezaten nun dauden lurperatuta beraien familiartekoak, eta baita ere emek emana erakusketan parte finantziatu dugu erakusketa hori, Txorta elkarteak orain momentu honetan herri-zerri eramaten ari dena. Guztion memoria aipatzen duzue. Guztion memoria, bai. Badaude atal batzuk ezagutzen ez direnak, eta horiek ezagutarazi behar dira. Orduan, memoria osatzeko piezak ez bakarrik gudariena, baita ere emakumenak, baita ere kanporatuenak, baita ere errepresaliatuenak, guztion memoria hori berreskuratu behar dugu. Orduan, mapa egin gendunean, ikusi gendun, lanketa batzuk egina zeudela, baina beste batzuek egin gabe zirela. Adibidez, emakumeena ikusten zen oraindik, lan batzuk bat zeudela, baina oraindik falta zala. Hori,
azaleratzea. Karo, eta emakumeek ere herri honen historian egin dute beraiena, ez? Norbaitek azaleratu beharko ditu. Bai, orduan, beti da, badirudi frontean, ze gertatzen den hori, alako, ez, importantzia handiagoa izango balu bezala, baino, etxetan edo herrietan, familiaren babesian eta oitxurak eta hizkuntza transmititzen gelditzen zirenak emakumeak ziren. Orduan, eta baita ere egon ziren emakumeak frontetan, egon ziren gutxi batzuk, baino izan dira. Orduan, importantzia da. Eta oraindik ere, faltatzen dena aztertzeko oraindik sakontasun gehiagorekin, aipatzen zen, Arantzarekin enkargatu genion hori, mapa horretan, baita ere, kulturak izan zuen zapalkunde euskarak izan zuenak, eta badaude atal batzuk oraindik gehiago aztertu behar direnak, ez? Saiatzen ari gara, legealdiko oraindik 2 urte gelditzen zaizkigu, eta saiakera hortan ere joango da. Pedagogia igual egin behar da oraindik, pentsatzen dute hezkuntza eta kultura, zaila da hori oso zaila izaten da, errotik hasi behar izaten delako, ez? Eta transmisio egitea oso importantea da, transmisioa eta historia ondo kontatzea. Alegia, ez dezagun egin gure memoriari trampa. Ez dizaio egin trampa, ez batzutan joera daukagu gauza bat justifikatzeko bestearekin lotzea, eta izan behar gara zeintzuak horrekin. Memoria historikoa aitatu ibili gara azken minutuetan, baina jarri gaitezen Maribel aurrerantzera begira, etorkizunera begira, zeintzuk dira zuen erronkak, zuen departamentutik ze erronka dituzu etorkizunera begira? Etorkizunari begira aniztasun plana martxan jartzera goaz, eta baita ere guk beste atal bat lantzen duguna kultura politikoa eta sakontze demokratikoa da, ze lotura egiten dugu. Gure sakontze demokratikoan eragiten badugu eta gure kultura politikoa hobeagoa balimadaz, demokratagoak balimagera, konfliktoi aurre egiteko era demokratiko batean egingo dugu. Beraz, guretzako oso importante da gure herria jarrera politikarekiko ze jarrera duen hausnarketa egitea eta importantzia ematea horri. Eta bizikidetza eta eskubideen alorrean Gipuzkoako etorkizuna nola ikusten duzuzuk? Uste dut Gipuzkoa indarkeriakin asko sufritu duen lurraldea da, gehien astindu dena, urte askotan, eta aukera daukagu horretik lekzioak, ez, edo ikasgaiak ateratzen. Eskarmentu hartzeko. Bai, eta nik uste bide honean gaudela. Beti ere batzutan badiri atzera pauso bat egiten dugura edo aldamenea, baina nik uste jende asko dabilela lanean, jende asko, intentzio honakin, eta ni positiban izan. Maribel Bakero, mila esker, gure gonbidapen hau jaso eta etortzeagatik, Maribel Bakero bizikidetza eta giza eskubideen zuzendaria, eta esandakoa hurren arte, eskerrik asko Gipuzkoako plazatik hemendik pasatzeagatik, eta zure lanaren berri emateaz gain, zure bizitzaren ukitu batzuk ere kontatzeagatik. Eskerrik asko zuen. Eta zuei ere ikusentzuleok eskerrik asko gaur ere Gipuzkoako plazatik hemendik pasatzeagatik eta eskainitako arreta guztiagatik. Hurrengo batean hementxe izanen gara Gipuzkoako plazatik, ordura arte, segi ongi.